Bueno, pues vamos con la segunda parte de este segundo bloque súper interesante e intenso sobre inteligencia artificial y que, bueno, está a un paso de, bueno, muy de la mano de la realidad virtual. De hecho, producir y distribuir audiovisual en realidad virtual 360 grados es lo que nos viene a contar a continuación, pues todo un experto. Además, viene desde Biarritz, gaur euskalki guztiak izango ditugu hemen. Pierre Lapeyrat, ez dakit ondo auskatu dudan, realitate virtualean aditua da, emprendedor, productor, realizador, especializado en realidad virtual e IA generativa. A mí lo que me alucina de Pierre, que ya lo vais a ver, es cómo se puede pasar de utilizar realidad virtual para grabar una ola grandiosa, como es esa que tenemos en Lapurdi, la de Belarra, a la hipnosis o terapia para tanto salud mental como física, ¿no? Pues bueno, fijaros todas las aplicaciones que tiene este tema. Ba, berarekin utziko zaituzte, txalo bero bat emango diogu, gainera galdu egin da bidean, beraz ongi etorria izan. Egunon deneri. Ez dakita entzuten hau zuen? Bueno, itengo dut presentaketa agertzea. Beraz, ni naiz Pierre, esan duen bezala, espezializatua naiz realitate virtualan eta duela urte bat inteligentzia artifiziala generatiban ere bai, hori erabiltzen dugu gure kreazio prozesuan. Eta, bueno, hitz egingo dizuet pixka bat guk egiten dugun lanaren gainean, eta baita ere zer egiten aldean gaur egun realitate virtuala eta IA generatiboarekin. Nola egiten dut pasatzeko hori da. Beraz, bueno, nik ezagutu nuen Bilbaoko Surf Festivala duela 4 urte, egin nuelako filma bat, realitate virtualan 360 gradotan, Belarra olatuaren gainean, iparraldean dugun olatu oso handi bat, eta nire helburua zen jendeeri bizi araztea surf sesio bat olatu handietan. Ez eta begiratzea pantaila batean, baina bizitzea surflariak bizi duten bezala. Eta hori lehen aldikotz egiten zen munduan, eta bueno, oso ondo ibili zen eta fama ukan zuen lehen bizikoa zelako eta jendeak lehen alditik ikusten alzutelako zer zen izaitea 15 metroko olatu baten gainean. Eta hori izan zen hastapena nire realitate virtualiko lana eta nire surf pasioaren artean egin nuen lotura, lehen lotura. Beraz, orain duela COVID-eko pandemia demoran sortu ginuen enpresa bat, deitzen dena virtual terapia, eta hori aipatuko dizuet, ulertu dezazuen zer egiten dugun terapia aldetik, eta gero erakutsiko dizuet pixka bat ere, beste Belarrako irudi batzu eta adibide batzu. Beraz, hori da nire lankidea Nanda, berarekin sortu ginuen gure lehen enpresa, Space in VR, eta baita ere virtual terapia. Elgarrekin lan egiten dugu duela gutxi gora bera 2 urte, eta ezagutu ginen Parisen, baina biak Euskal Herriko gira, ni Angelukoa, eta bera Endaiakoa, baina sortu zen Donostin. Beraz, ezagutu ginen suertez Parisen, baina biak hemengoa gaude. Beraz, gure enpresa, virtual terapia, da hipnoterapia eta realitate virtualan ahazten duen aplikazio bat, realitate virtualeko beta horrekoetan, eta gure helburua zen ospitaleetan diren jendeak laguntzea alde psikologikoaren aldetik, baita ere fisikoaren aldetik. Eri diren jendeek, eritasunek eta haien egoera txarrak duen inpaktua psikologiaren gainean eta untsa izatearen gainean, sobre el bienestar, hori laguntzeko. Hori espainolez daukat, ez dakit denek euskara hitz egiten duzuenez, bai, gutxi gora bera. Beraz, gure helburua zen ospitaleetan lan egitea, baina ere pertsona zaharrendako eta enpresendako. Banoa fite hastapenean gero sartzeko gauza interesgarrietan. Space in VR da gure lehengo enpresa eta honen bitartez produzitzen genituen realitate virtualeko filmak. Hasi gira Parisen 2014ean, beraz ginen Frantzian zegoen lehen enpresenetariko bat, ziren garai hartan 2 edo 3, eta hastapenean realitate virtuala
arribatu delarik Europara, izan da boom efektu bat, eta komunikazio enpresa guztiek nahi zuten saldu errealitate virtuala, beraz, proiektua initzatera dira, eta nola hastapena zen, presupuesto handiagoa ziren. Beraz, suertea daukan dugu, hastapeneko garaian eta teknologia berriak ikertzea eta gauza berriak sortzea materiala berriarekin, baita ere software edo programa berriekin. Inigo, botatzen alduzu lehen bideoa? Erakutsiko dizuet, pixka bat egiten ginuena virtual terapia arte. Musikarekin ateratzen. Musikarekin, hobeto. Bueno, ez bada ateratzen, arazorik gabe, baina da irakusteko pixka bat bideo aldetik eta errealitate virtualen aldetik egiten dakiguna. Adibidez, irudi horiek eskaita, baina gorputzarik gabe egiteko teknika luze eta ez hain errez bat. Bueno, hori dira virtual terapiako irudi batzu. Ezkutatuko kamera bat. Horiek ziren Parisen egiten genituen proiektu handiak, hori zen estudio handi batean, fondo berde batekin grabatu ginuen pelikula bat, hori zen banku batentzat, beraz, ez hain interesgarria, baina presupuesto oso ona genuelako, probatzen ahal genituen teknika berriak, hori sortzeko. Hori da. Geroko, nire ustez, geroko bideoentzat, berduzu, ez dakit norrek kudeatzen da, baina atera soinu pista, izan behar da bat konektatua hemengo soinuari, ez? Printzipioz probatu dugu lehen, eta ondo zegoen, baina ez da bizabatu. Ikusgarria da alere, Geroko bideoentzat hobeto soinuarekin. Hori. Beraz, hori esan dizuet, sortu ginen 2008an, eta ohartu gira pertsona hasi ginen, pertsona zaharrekin, hori hastapeneko gauza zen, eta ohartu ginen bakarrik izateak eta familiatik eta kanpotik aislatua izaiteak, inpaktu oso gogorra zuela haien buruaren gainean, eta nola pertsona ahulduak diren ia, aislament honek bazuen inpaktu bat haien egoeraren gainean psikologikoki, eta jende batzu hiltzen ziren pandemia denboran ez eta pandemiarengatik, baina bakarrik izateagatik. Eta pentsatzen ginuen guk errealitate virtuala ongi ezagutuz eta hori gure teknologia izanez, egiten ari ginuela zerbait pertsona horiendako pandemia denboran, eta erabaki ginuen hipnoterapiarekin nahastea ukaiteko efektu terapeutiko bat. Eta arazo honen problemak ziren hori, aspertzea, aislatua izaitea, familia ez ikustea eta kanpoarekin kontaktu eskasa. Zenta, izakiak gira, gero eta gehiago naturatik urruntzen gira, baina natura gabe ez gira bizitzen ahal. Eta gure burumoina egina da naturan izaiteko, ez bulego batean, ez etxe batean eta ez bakarrik. Beraz, hori nahi ginuen honen aurka joan teknologia hori erabiliz. Hori da nire ama, presentatzen dizudana, bera hipnoterapeuta da, eta nik gazteagotan, nire ametsa zen hegazkinak idatzea. Txiki danik, eta 16 urterekin irabazi nituen konkurtso batzu pilotu bilakatzeko, eta azken momentuan, ja nire
formakuntza hasi ondoren, diagnostikatu zidaten tipo bateko diabeta, eta galdu nituen nire autorizazio medikal guztiak, eta hori niretako oso gogorra izan zen, eta urte asko izan behar ditut hortaz altxatzeko, eta nire amarekin hipnoterapia hainitz praktikatu nuen, eta laguntza handi bat izan zen niretako. Beraz, horregaitik nuekoan buruan, alde batean hipnoterapia jende eri zabaltzea, eta pandemia demoran agertu zaigu argi, errealitate birtuala eta horien hastea, manera bat zela publiko hori eramaiteko. Beraz, berak egiten du hipnosis ericksoniana, hori da hipnosis klasikoa ikusten duzuena gehienetan, medikuntza arloan, hipnosis humanista da hipnosis beste mota bat, askatasun gehiagorekin eta terapeuta, esango dut espainolez, ez como un guia, baina ez dizu dena aurretik esaten. Ericksoniana behar da entzun eta terapia saioa prestatua da horretik. Eta gero egiten du ere PNL, programazio neurolinguistika, eta hori teknika horiek nahazti ditugu gure aplikazioan, albezain efektu honak ukaiteko. Horiek dira dukan ditugun laguntzak, pasako dut. Beste mediku bat, Agnès Monnier, berarekin lan egin dugu min kronikoaren gainean, jende askok min dute toki batzuetan eta kronikoa izanki somatikoa ala ez batzuetan minaren aurkako pastiek ez dute efekturik egiten edo efektua apaltzen da demorarekin, eta hori psikologikoki lantzen alda hipnosa erabiliz, beraz egin ditugu programak min kronikoaren aurka lan egiteko mediku honekin. Sendatu nahi dugun mina, da hori da psikologiko aldetik ospitaletan diren jendeek duten segipen eskasa barkatu hori laguntzea, medikazio sobera ez emaitea, lo egiten ez duten jendeek somniferoak hartzen dituzte, baina usatu egiten dira eta gero dosak aldatu behar, igo behar eta azkenean sobera hartzea, ez da ona, jendeak erortzen dira, iratzartzen dira goizetan, oso ondo osnatuak eta da zirkulu bizioso bat. Ospitaletan gero eta gehiago falta da jendea lan egiteko, uste dut hori Europa mailan agertzen dela, aski argiki. Lanean diren jendeek, burnout arriskua oso handia da. Espainian, pertsona batek biren gain egin du burnout bat edo burnout baten hastapena. Hori oso handia da. Oso handia da, pertsona bat biren gain. Beraz nahi genuen, honen aurka zerbait sortu ere bai, eta gure programak, badira gure programetan programa batzu hori laguntzeko. Hori klasikoa, depresion, ansiedad, lo arazoak, memoria arazoak, min kronikoa eta min traumatikoa. Min traumatikoa da istripu bat eta gero erorita kolpatzen zerelari duzun mina, eta min kronikoa batzuetan izaiten alda eritasun bati lotua eta batzuetan izaiten alda somatikoa. Esan nahi du ez dela gorputzaren egiazko arazo bat, baina zure burumuinak sortzen duen min bat. Eta zure burumuinak sortzen duen min baten gainean lan egitea pastiekin ez du sentsurik. Eta sentsua du min traumatiko bat baldin bada, baina kasu hortan hipnosak ere laguntzen aldu tratamendu normala, ez? Da gauza bat komplementarioa tratamenduekin. Motricidad, mobilidad eta trastorno kognitiboak, pertsona zaharrendako ere bai, atxikitzea aktibitate bat eta lan egitea zure mugitzeko kapazitatearen gainean duzun, hori zaila izango zait esatea euskeraz, esango dut espainolez, más te crees que no te puedes mover, menos te puedes mover, ¿no? Y es algo que viene con el tiempo, la gente que se queda sin hacer actividad, poco a poco se olvida que puede hacer actividad, ¿no? Eta hori nahi ginuen murriztu edo frenatu pixka bat, jendeak dituzten sinesmenak aldatuz. Gure aplikazioa da ospitalen dako, esan nuen bezala, zaharretxeen dako, eta badira terapia ezberdinak, problema ezberdin batzuen dako,
Hipnoterapia bakoitzak dauka helburu zehatz bat izango da lo egiteko, bat izango da minaren aurka, beste bat izango da antsietatearen aurka, eta badira hola, badugu 15 terapia ezberdineko programa bat, gutxi gora bera. Beraz, gure pelikulak 360 gradotan dira, egiazko irudiekin, esan nahi du egiten ditugula grabazioak 360 gradoko kamerekin, naturan, izaiteko egiazko irudiak, hori erabiltzen dugu memoria aktibatzeko, eta memoria sensoriala bereziki. Erakusten baduzue norbaiti egiazko oiane bat, horroitariziko dio, haurtzaroan ezagutu zuen oiane bat edo toki bat, erakusten badiozue sintetizatua edo irudetan egina izan den oiane faltsu bat, efektu hori ez da izango. Eta nahi ginuena egin zen interakzioa gehitu. Beraz, egiten duguna da grabatu egiazko irudiak egiazko tokitan, naturarekin, eta hori bideo bat denetz ez duzu interaktuatzen ahal. Beraz, esan nahi du, begiratzen alduzu 360 gradotan, arazorik gabe, baina ezin duzu deus hunkitu, ezin duzu interakziorik ukan zure inguruan den guztiarekin. Beraz, egiten duguna da egiazko bideo horiek proiektatzen ditugu bideojuego motore batean, Unityren gainean lan egiten dugu, eta honen bidez gehitzen alditugu interakzioak. Emanen dizuet adibide bat, oiane batean zaudete, erreka baten ondoan, eta agertuko dira pinpirinak. Eta hori guztia, irudi guzti horiek egiazkoak dira, beraz zure buruminak badaki egiazkoak direla eta horroitzapenak eta horroitzapenen alde positiboak eta emozio positiboak etorriko dira, eta pinpirinak aldiz irudetan eginak dira eta integratuak dira egiazko entorno honetan. Beraz, erabiltzen dugunez eskuen trackinga, hand tracking, ikusten duzu zure eskua unibertso virtualean, eta baditugu kodeak, eta adibidez eskua emaiten baduzu aurrera, pinpirinek ikusiko dute zure eskua, eta hor bilduko da pinpirin bat emeki zure esku gainean pausatu arte. Eta gauza bat importantea da, errealitate virtualiko maskoek badute erresoluzio maksimo bat, eta kalkulatzeko kapazitate maksimo bat. Eta egiten baduzu, esperientzia bat non dena irudetan egina den eta dena tiempo realean egina den, gauza asko ditu kalkulatzeko. Egiten duguna denez egiazko irudiak emaitea, betaurrekoen irudea kalkulatzeko indar guztia emanen dugu bakarrik pinpirinen gainean. Eta honen bitartez, lortzen dugu kaitea pinpirin oso errealistak, eta hori oso garrantzitsua da, zenta aktibatzeko memoria sensoriala esaten nuen bezala, irudi errealistak izan behar dira. Badugu betaurrekoa, soinuarekin integratua, soinu kalitate honekoa, eta tableta bat ere bai, eta tabletak erabiltzen, tableta da medikuen dako, haiek kontrolatzen aldute kanpotik pazienteek eta jendeek ikusten dutena, eta dena kanpotik kudeatzen dute, esperientzia hasteko, gelditu behar baldin bada, eta haiek dute programa hautatzen. Beraz, hori da praktikoa ez daiteko. Gure benefizioak, da hobetzea ongi izate generala, anxietatea eta estresa apaltzea, hobetoro egitea, lokartzea, deia, jende asko ez betira lokartzen bat ere, lokartzea eta lo sakon luzeago batuk egitea, eta baita ere iratzartzea energia on batekin. Eta hori da burumuinaren programazio bat. Ez dakit, baduzue batzuek hipnoterapiarekin esperientzia? Emango dizuet adibide bat, hipnoterapia da gauza bat denek egiten aldutena, baina batzu errezeptiboagoak dira besteak baino. Baina denek badute kapazitatea hori egiteko. Eta adibideetan aditko, joiten zaretelarik lanera goizetan autoz eguneroko bidai batean, batzuetan ateratzen zizte etxetik eta arribatzen zarete lanera, deus segitu gabe. Eta zuen pentsamenduetan, eta zuen burumuinaren parte batek gidatu du eta ekarri zaitu lanera, eta ez duzu istiprikukan, ez duzu nehor lehertu, ez duzu zu gorririk pasa deus. Eta hori da un estado modificado de conciencia, esan dut espainolez, pero de un nivel mínimo, ¿no? Eta hori egiten alda maila ezberdinetan. Eta egiten duguna guk gure terapietan da, hastapenean sartzen ditugu jendeak kontzientzia estado modifikatu batean,
Eta gero, estatu hori plantan ezarri eta sugestio hipnoterapeutikoak egiten ditugu subkonsienteari. Eta tekstua zuek entzuten duzuen tekstua betaurrekoetan, kaskoarekin, iduridu tekstu eder bat, meditazio bat bezala, baina idatzia den maneran, zuen konstienteak entzungo du tekstu bat eta zuen subkonsienteak entzungo du beste tekstu bat. Eta beste tekstu hori, gordea den tekstu honek du efektua egiten. Eta gure helburua zen ukaitea efektua momentuan, esperientziaren denboran, baina baita ere esperientzia eta gero. Eta sugestio hipnoterapeutiko horiek, edo sugestio subliminal horiek, dependitzen du jendeen gainean, baina batzuen gainean efektua eginen du bi astez, batzuen gainean aste batez, beraz posologia da jendearen arabera. Batzuek nahiago izango dute egin terapia bat egunero, eta beste batzuek bat bi astero aski dute, dependitzen du. Gero, beldurrak ere lan egiten ditugu, beldur konsienteak eta inkonsienteak hori oso eraginko jada eri diren jenden gainean eta hiltzea beldurra duten jenden gainean oso eragin ona dugu. Min kronikoa esan nuen bezala eta memoria, baduzu elista guztia ez dut dena egingo. Virtual holograma hori da garatzen ari garen proiektu bat, Pariseko startup batekin. Beraz, egiten duguna da konektatzea sistema bat, gure aplikazioari usainak emaiteko bideoarekin konektatuak. Esan nahi du, ukan ordez justu irudia eta soinua baduzu baita ere usaimena. Eta gure memoria zaharrena da usaimenaren memoria. Denak mamiferoak gira eta mamiferoek zuten lehen sentsua zen usaina. Gero izan da gustua, gero bista, gero entzumena, gero bista. Beraz, nire ustez denek ezagutzen duzue hori, esperientzia hori, batzuetan topatzea norbait kalean eta zuen aitatxiren usai berdina edo usainon berdina du eta aktibatzen du zuen barnean emozio bat oso azkarra eta horretaraziko dizue haurtzaruko momentu bat, batzuetan egiten da hori lore batzuen usainarekin edo naturan ibiltzean sendituko duzuen usain batekin. Depaitzen du zuen esperientzia, baina hori oso potentea da gure terapian. Eta ari gira garatzen teknologia hori. Teknologia ez, lan egiten baitugu enpresa batekin hori egiten duena, baina erabiltzeko usaina gure terapian. Eta zenbaiten aldizuet, baduzu erarik imersioa begiekin, soinuarekin, baita ere usaimenarekin, ahazten duzue ehuneko ehun non zaudeten. Eta imersioa kristona da. Hori esan dut deia, hori da interakzio adibide bat, hori zen justu erakusteko irudia, adibidez, hor zaudete gauezko oihan batean, hori da terapia bat hobetolo egiteko, eta terapiaren punto batean, ukanen dituzue luziarnaga batzu, etorriko direnak, eta haiekin interaktuatzen alduzue. Eta hori da PNL teknika bat, luziarnagen, ez dakit nola esaten den luziarnagaz euskeraz, ez dakit norretik badaki? Ipurtargiak, hori, eskerrik asko. Ipurtargiak mugitzen dira abiadura batean eta zuek eskuarekin interaktuatzen alduzue haiekin. Eta oso efektu magikoa da. Eta nahi baduzu fiteago joan, luziarnagak ez dutean. Ipurtargiek segituko dute ber abiaduran eta inkontzienteki diendeek egiten dutena da haien mugimendua lasaitu. Eta ipurtargien abiaduraren bitartez lasaitzen dugu jendeen erritmoa. Eta hori arribatzen da terapiaren momentu batean, non jendeak deia lasaituak diren, baina barin badira erresistente batzu oraindik ez lasaituak direnak, beste teknika bat erabiltzen dugu. Eta terapia bakoitzan teknika ezberdinak emaiten ditugu barnean. Hori da Frantziako gauza bat, beraz ez dizuet hemen aipatuko, baina justu esaiteko jende asko direla zailtasun eta munduan, jende asko direla arazo elbarrituak edo ospitalean diren jendeak edo arazo psikologikoak diren jendeak asko badira eta gaurko egoerak hori azkartzen du. Lanaren presioa, rede sozialen presioa ere bai, badu inpaktu azkar bat gazteen gainean, beraz
ikusten dugu gaur egun jendeak ez direla geroz eta hobeako, baina geroz eta gaizkiago haien buruan, eta hori tratatzen alda bi maneraz, edo hartuz medikuntzak, edo naturalki, eta gu ez gira medikuen alde, beraz, bueno, medikuntzen dako, beraz, nahiago dugu proposatu soluzio bat naturala, ez eta gauza adiktibo bat, baino. Eta gure bisoa, usten dizuet erakurtzen, baina nahi genukena da lortzea, haunditzea, gero programa geroz eta hobetoagoak sortzeko, eta aurten hasi gira komerzializatzen, beraz esan nahi du, gure lehen klienteak aurkitu ditugu urte astape honetan, egin dugu 4 urte desarrollo, oso luzea izan da, gauza tekniko asko, arazo tekniko asko behar izan ditugu egin ditu, eta horrein gira saltzeko lehen etapan, eta gure helburua aurten izango da gure lehen klienteak ukaitea, eta kliente froga honekin gero diru altxatzea, gure produkzioa urrunago eramaiteko eta gauza geroz eta hobetoagoak produzitzeko. Baina nire ustez, gaur egun egiten denari konparatuz terapia aldean, egitea interakzio mixtoak egiazko irudien eta irudearen artean, bakarrak gira hori egitea eta emaitea gamifikazio parte hori gure terapietan abantaila handi bat da eta momentuko esan dutan bezala bakarrak gira hori egitea eta nahi genuke pusatu urrunago alde hori. Oskerak, hori zen aipatzeko virtual terapia. Orain erakutsiko dizuet, aipatzen nuen bizi belarraren ekstrakto bat. Inigok du, ez egin non dagoen Inigo, eskapatu da edo. Bueno, itxongo dugu Inigo. Zenta ez dut kontrola bideoak igortzeko. Erakutsiko dizuet hori, gero erakutsiko dizuet inteligentzia artifizialarekin sortu dugun bideo adibide bat, eta gero egin ditugu galderak. Beti galdera interesgarriak badira, beraz, segituko dugu ora. Egiten ginuena, olatuak grabatzeko zen suflarien gainean emaitea kasko bat, eta badute kamera bat buruaren gainean, 360 graduko kamera bat, beraz, honen bitartez lortzen dugu kaitea beraiek ikusten dutena taularen gainean. Eta nire uretan naiz, jetski baten gibelean, eta daukat jetski bat eta piloto bat niretako irudiak egiteko, eta gauza errealitate virtualarekin da, 360 gradotan grabatzean ezin da egin zoomik. Beraz, ikusten duzuena zuek betaurrekoetan da kamerak ikusten duena. Eta horregaitik oso hurbil izan behar gira olatuaz, bestela ikusiko duzu urrunitik ere bai, beraz. Bortxatuak gira arrisku hartzea eta hainitz hurbiltzea, ukaiteko irudionak, eta hurbiltzea 15 metroko uain bati, jetski batekin ez da zaila, baina ez da hutsik egin behar. Bestela uretara zoaz eta 15 metroko olatu baten azpian pasatzea ez dut gogoko, beraz, untsa da? Bikain. Hori, bueno. Ikusi duzu lehenago soinurik gabe, baina beraz hori zen 2008an, ni naiz hemen azpian motoaren gainean, gibelean 360 graduko kamera batekin, eta gero surfistak zuten, surfista bakoitzak zeukan kamera batekin. Hori pixka bat berritu. Betorriko pare batzu, ez tegit gero saiatzeko, baina hori da gure ekipoko surflari bat, beraz pelikulan ikusten alduzue hori 360 gradutan, baita ere berak ikusten du.
Eta aurreko konferentziari begira, musika egin dugu inteligentzia artifizialarekin. Erakusteko pixka bat, ez zuen ideia bat, zen horretan, ikusi beharko horrekin, horrekin pare, batzuk saiatu nahi dute gero erakusteko, eta gero erakutsiko dizuet azken adibide bat, hori ere, hori egin dugu eguneko egun inteligentzia artifiziala generatiboarekin. Hori zen, adibide bat erakusteko oso interesgarria aurkitu dut lehenagoko konferentzia eta aipatu dituen programa ezberdinak erabilitugu honetan. Hori egiteko badira 4 edo 5 iako programa ezberdinak nahaztuta eta behar dugu lehenago irudia egin, gero irudia hobetu, irudia errealista bilakatu, gero animatu, animazioa errealista bilakatu, bla, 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 dira etapa ezberdinak, baina ukan dezazuen adibide bat ulertzeko zen eta jende asko beldurtzen dira iarekin haien lana galtzea bideo munduan, eta nire ustez jende batzuek beharko dute adaptatu edo bestenaz haien lana galduko dute, nire ustez. Baina ez dute haien lana galduko, erabakitzen badute hori erabiltzea tresna bat bezala. Zenta, adibidez duela 30 urte, After Effects bezalako programarik, etzen, beraz, motion design egiteko oso komplikatua zen, eta gero arribatu dira beste programa batzu gauza berriak egiteko, Gauza da iarekin ja oso potentea dela eta oso fite hobetzen ari dira. Duela urte bat, oraindik etzen egiten ahal bideo animaziorik. Uler dezazuen ze fite joiten den, oso salua da teknologia hori, eta teknologia honek berataz ikasten duelako, gero eta fiteago hobetzen joango da. Beraz, guk kontsideratzen dugu, ez dugula mundua gelditzen ahal, beraz, eginen duguna da teknologia hori saiatu menperatzen albezain ongi, gure produkzio prozesua aldatzeko. Eta zueri, edagit, badirenez jendeak hemen produkzio mundukoak edo ez, baina prezio aldetik, konparazio bat egiteko, duela erakutsi dizuetan bideo hori intsektuekin duela 2 urte hori produzitzeko, bertzen dena irudetan egin. Esan nahi du, intsektu bakoitza irudetan modelizatu, ingurumena irudetan modelizatu, eta izango zen 4 edo 5 hilabeteko lana, eta behar bada 50.000 euroko presupuestoa. Eta beraz oso garesti eta oso luzea. Eta hori egin dugu, nire lankideak egin du gutxi gora bera 10 egunez edo 2 astez, eta kostatu zaigu 150.000 euro kredito plataforma ezberdinetan. Ikus dezazuen, ze indarre maiten duen bideo sortzaileeri inteligentzia artifizialak, eraz. Nire ikuspuntu pertsonala da inteligentzia artifizialak
alde batzuetan beldurtzen dauela, eta beste alde batzutan oportunitateak sortzen dituela. Beraz, izango da jendeeri gero ikustea nola erabili hori, gauza berriak sortzeko, eta guretzat hurrengo desafioa izango da lortzea errealitate virtualeko ingurumenak sortzea, inteligentzia artifiziala erabiliz. Ari gira saiatzen, oraindik ez dugu lortzen 100%, orain posible da egitea 360 gradoko irudi bat, baina animatua ez dena, argazki bat 360 gradotan, proportzioak gutxi gora bera ongi gestionatzen ditu programak, eta hurrengo gauza izango da 360 gradotan animazio bat egitea. Eta hori momentuko ez da posible, baina nire ustez berantenik urte baten buruan posible izango da. Eta adibidez virtual terapiarentzat posibilitatea badugu sortzeko buruan dugun idei edo zein idei, gure kapazitatea mundu virtual, kriston mundu virtualak edo mundu virtual natural oso ikusgarriak sortzeko indar gehiago kongo dugu eta posibilitate berriak irekiko dira. Baita azken gauza, gero utziko dizuet galderak pausatzen, ari gira montatzen kolaborazio bat, Ovomain izeneko enpresa batekin, Suizan dira, eta haiek egiten dute ordulari bat bezala, baina eskumuturreko bat, jendean emozioa neurtzeko. Beraz, badituzte kaptore ezberdinak, badira 4 kaptore ezberdin, tentsioa, bihotzaren taupada ritmoa, zuen mugimendua, eta baita ere sudazioa, ez da ginosetan euskaraz, izerdirako neurtzeko kaptore bat, eta hori guztia, informazio guzti hori joaiten da inteligentzia artifizialak gestionatzen duen programa batean, eta parametre guztien artean lortzen du neurtzen zure egoera emozionala. Estresatua bazira, beldurtua, lasaia, eta ari da garatzen, baina kriston emaitzak dituzte, zenta norbaiten bihotz erritmoa gora joaiten bada, baina ez bada mugitzen, esan du, beldurra edo anksietatea sartzen dela. Gauza berdina gertatzen bada, baina mugitzean ez du bat ere gauza berdina esan nahi. Eta horiek egiten dutena da hori integratzea besteen programetan, beraz saiatuko gira gure programan integratzen, eta honen bitartez egiten ahalko duguna da gure esperientziak adaptatu jendearen emozioaren arabera. Eta interakzioak ere adaptatu, adibidez, egoiten bazarete oihan batean eta zuen parean agertzen bada animale bat, ez dakit edo zein animale bat, hurbiltzeko beharko duzue lasaitu. Eta ez bazate lasaitzen, ez da hurbilduko. Eta ikusten badu, inteligentzia artifizialak inpresio bat egiten dizula eta beldurtzen zaituela, gongo da urrunago zu lasaitu arte, eta saiatuko gira integratzen gauza hori jendeen emozioak kudeatzeko eta jendeak hobeto senditzeko deus egin gabean. Zenta honen abantaila da gauza honek irakurtzen duela zure emozioa, beraz zuk ez duzu ezer egiteko, ez duzu akziorik egiteko, justu naturalki bizi ari zaren esperientzia eta esperientzia hori zuri adaptatuko da. Eta hori da guretzat hurrengo etapa, hartuko du denbora pixka bat, ez dakit noiz izango den, zenta zaila da emaitea epe bat, baina gutxi gora bera hurrengo urteetan lan eginen dugu honen gainean eta ikusiko gero probak egitean nola. Parkatuko didazu, Pierre, super interesgarri izan da dana, beneta ikusgarria eta itzela egiten duzuen lana, baina badakit galdera pilo bat egin nahi dizutela, gainera betaurreko horiek probatu nahi ditugu, ezta? Beraz, nahi baduzue, galdera potatzeko tartetxo hori irekiko dugu, ikus bezala, frantsesez, gaztelaniaz, ingelesez, euskaraz egiten du, beraz, anima zaitezte, podéis preguntar en el idioma que queráis, seguro que habla más de 4 idiomas. No. Bueno, 4 no está mal. 4, sí. Aurrera, mesedez. Kaixo zorionak zuen programagatik, baina galdera bat, naturak ze punturaino du garrantzia zuen virtual therapy horretan, ez dakit galdera bai, lehenengoa.
galdera oso interesgarria, zertan naturak laguntzen duen, esan dut, baina emanen dizuet adibide bat, adibide hon bat, simplea, gure burumuina beti ari da bere ingurumena analizatzen. Eta beti ari da eguneko 80% txatarrera botatzen segidan eta eguneko 10% kontsideratzen du. Adibide hon bat, nahi baduzue erosi Seat auto berri bat, egun batetik bestera ikusiko duzu auto hori toki guztietan. Eta deia hortzen autoa, eta beti izango da, baina zure interesa hortan egiten baduzu ikusiko duzu. Haurdun erortzen den emazte batek ikusiko ditu emazteak haurdun toki guztietan. Eta hortziren deia, no? Beraz, hori da gauza bat. Eta naturan girelarik, esaten dugu promenatzea Oianean edo Mendian ona dela buruarentzat, eta ohartu behar dena da Oiane batean ibiltzean, arbole bat, ikusten duzu ez komplexua den arbol bat, zenbat osto diren zenbat adar, eta hori eman eta Oiane batean, bada informazio asko burumuinak analizatzeko, beraz. Ibiltzean, begiratzen duzun edo zein tokitan, ukanen dituzu pila bat informazio analizatzeko, eta zure burumuinak hori analizatzeko hartzen duen denbora guztia, ez du hartuko kezkatzeko, edo ez du hartuko kezkatzen zaituen zerbaten gainean pentsatzeko, eta beraz, informazio, naturaren informazio honek eta burumuinak berduen lana egin hori tratatzeko da gauza hon bat anksietatearen aurka lan egiteko. Gero bada txorien kantua, adibidez. Badira ikerketa batzu, ohartu direnak, oian batek txori asko dituelarik eta txoriek kantu egiten dutelarik, txorien kantuak sortzen duela, saldu hau egiten duela oianearen egoera. Kentzen badituzue txori guztiak oian batetik, oianea emekiago handituko da. Eta hori badira ikerketak orain hori frogatzen dutena, eta hori da vibrazio aldetik den gauza bat, baina ere zuen burumuinaren gainean den gauza bat, txoriek duten kantua oso relajantea da, eta gainera berdin iratzarriko ditu haurtzaroko horreitzapen batzu adibidez. Nik badakit ainarak, txikitan ikusten dituen ainara asko, eta orain ikusten dutelarik ainara bat gogoratzen dit haurtzaroko horreitzapen zuzen bat, aita txita matxiren etxean edo, eta lasaitzen hau. Eta bakoitzak daukagu gure gauza, eta denek badute naturarekiko esperientzia bat. Beraz, bakoitzak aurkituko du esperientzia bakoitzean bere horroitzapena edo bere gauza, lasaituko duena. Ben handiz esan behar dizuet, denei hemen utzi behar dugula, momentuz, beste izlari badaukagulako, baina ondo baderitxozue, gero hartuko dugu pie, probatuko ditu betaurreka horiek eta galderaz josiko dugu pie. Bale, ados? Txalo bero bat, beraren txat, eskerrik asko. Hau zuretzat, Inigo. Bueno, etxeko lanpillo bat, seguru galderazko dituzuela buruan, tresne